Diagnostiko honetan lehenengo puntua eta behar bada importanteena iruditzen zait badela funtsezko idea bat. Eta uste dut ja nahiko integratze bidean edo izan dezakegun idea badala. Eta da, hau ez dela bakarrik krisi ekonomiko-finantziero bat, oso ondo dakizuenez, ez? Hau krisi askotariko bada, ez? Eta gutxienez badauzkagu, esango nuke, lau koloso, inkluso bost koloso, bost tendentzia oso importante ate joka, ez? Alde batetik krisi ekonomiko-finantzieroa bera dago, nik enioke honi ingo meriturik kendu nahi, benetan handia delako gertatzen ari dena, eta oso ikugarria, ukigarria eta oso ikusgarria, eta eguneroko geure bizitzan eragin desenteko izaten ari dena, eta baina bat dira beste tendentzia batzuk, eta gutxiago hitz egiten dugu, nabarmen gutxiago hitz egiten dugu tendentzia buruz, ez. Euretako bada krisi energetikoa. Eta krisi energetikoa da benetan kolosuetan behar bada kolosuena, ez. Zuek dakizuen moduan, zibilizazio moderno, urbano, industrial hau oinarritu da nagusiki erregai fosiletan. Erregai fosilek diogunean da petrolioa, ikatza eta gas naturala, ez. Orduan, heltzen ari gara, momentu historiko oso importante batera, zeinetan lurrazpian daukagun erdiagi bat dagoeneko kontsumitu dugun, ez? Nazioarteko erakundaren edo energiaren agentziak esan zuen 2010ko txosten batean, puntu horretara iritsi ginela 2006an, ez? Horrek esan nahi du, dagoeneko atera dugula lurrazpitik kalidaderik hoberena daukan petrolioa, eta petrolio horik merkeena, ez? Da hemendik aurrera geratzen zaiguna da, erausten edo ateratzen zailena dena, kalidaderik txarrekoena, eta beraz, garestiena askogatik, ez? Orduan, hau bada gizadiaren historian inflexio puntu ikeragarri importante bat. Azkenengo 100 urteotako historian, ez dalako ezer ulertzen erreferentzia zuzenik egin barik erregai fosilei, eta zehatzago esan da bereziki petrolioari, ez? Ez da ezer ulertzen, ez? Dena hasi da azkenengo 100 urte hauetan, ez? Hasi da merkataritza, hasi da nekazaritza, hasi da garraioa, hasi da populazioa, eta multiplikazioa izan da gainera oso nabarmena eta oso bortitza, ez? Bizi izan dugun evoluzio hori. Orduan, behar bada ekonomiak globalarentzat, ez dago variable importanteagorik petrolioa bera baino, ez? Orduan, honek dauzkan implikazioak benetan dira oso handiak, ez? Esaten duen bezala, inflexio puntu baten aurrean gaude, eta bueno, dinot, fabrikatzen ditugun ondasun industria guztien 85% petrolioari esker fabrikatzen ditugu, ez? Dendetan ditugun gauza guztien 90% luze bat han daude petrolioari esker eta ez. Orduan, hau da benetan aldagai oso importantea, ez? De hecho, gainera, segurazko, 2007-2008an, estanda egin zuen krisi finantziero ekonomikoa ulertzerik, ganoraz ulertzerik ez dago, ulertzen espaldin badugu, sasoaretan petrolioak ze prezio hartu zuen merkatuan, petrolio barrileak, ez? Orduan, hau bada koloso bat, ate joka daukaguna, ate joka datorrena, eta etorkizuna baldintzatuko diguna bakoitzik eta bera, ez? Beste kolosoa, dakizu moduan, bada krisi klimatikoa edo aldaketa klimatikoa, ez? Eta aldaketa klimatiko hori daukionez, esan, gertatzen ari dela, dakizun moduan, prezipitazio patroiak aldatzen ari dira, nabarmena da, azkenengo urteak izan direla beroenak erregistroak ditugunetik, 19 mendetik aurrerako erregistroetan nabarmen beroenak izan dira 10 urteak, esan da bezala, eta zientzialarien apur bat eszenariorik eta pesimistenak, eskorrenak, betetzen ari dira bata bestea eratzetik, ez? Erabaki da gainera, 2020 arte ezer ez egitea. Hau da, azkenengo konferentzia, nazioarteko konferentzia guztiak izan dira fiasko historiko bat bata bestea eratzetik baita ere, ez? Eta orduan, asumitu dugu oso gauza larria eta da gutxienez, mende honetan, temperaturak bataz beste gora egingo duela gutxienez 2 gradu, ez? Bataz beste hori izan nahi duleku batzuetan 4 egin dezakela, eta beste batzuetan 1 edo gutxiago. Eta zuzengoaz gainera 4 graduko temperatura, bataz beste 4 gradu temperatura igoera batera goaz, ez? Honek esan nahi du esate baterako Afrika bezalako kontinenteetan temperaturak gora egingo lukela kalkulatzen da, estimatzen da, 7 gradu, ez? Kontinenteak utziko lioke golpean
golpean ez bada modu progresibo baten utziko lioke bizigarri izateari, bintzat giza espezialentzat. Orduan, ari gara, aldaketa klimatikoa aipatzen dugunean oso tendentzia eta oso fenomeno eta oso eragin potolo buruz hitz egiten. Gipuzkoara ekarritzen nahi baduzu eta kostaldean gaudenez, kalkulatzen hau ere Gipuzkoako hondartza guztien 70% galduko dela. Orduan horrek esan nahi du besteak beste kontu honek izango dituela inpaktu ekonomiko oso importanteak, ez baterako turismoan eta bestelako sektoreak. Aldaketa klimatikoak esan nahi duguna da kapitalismoari bere kaxara funtzionatzen utziz gero, benetan ez gaituela inondik inora defraudatuko bere gaitasun suntsitzaileak. Eta jarraitzen dugu CO2 eta karbono dioxido isurketa handitzen planeta honetan. Agizue gainera fenomeno hau guztiz lotuta dagoela erregai fosilekin, precisamente erregai fosilak erretzen gabiltzalako gertatzen direla isurketa horiek, karbono dioxido isurketa horiek, berotze globala eragiten ari direla. Hirugarren fenomeno moduan aipatuko nuke bioaniztasunaren krisia. Eta da, ekosistemak kaltetzen ari direla eta nabarmen kaltetzen ari direla. Esate baterako, hartzen baldin badugu 20. mendeko, azkeneko 25 urteak hartzen baditugu, 1995-2000 urte bitarte hori, ekonomiak gora egin zuen, ekonomia hasi zen halako lau aldiz hasi zen ekonomia, eta ekosistemetatik eskuratzen ditugun zerbitzu eta ondasun guztien 60% ondorioz degradatu zen edo degradatzen bide larrian jarri zen. Gutxi gora bera, perspektiba da, seguruenera eta Nazio Batuen erakundeak bere txostenetan garbi dioen moduan, ez dagoela batere klaru planeta honek gu sostengatzeko gaitasunik izango duen, ikuspegi ekosistemiko batetik gaitasunik izango duen etorkizunean. Orduan, hau ez da kontu estetiko bat, hau ez da kontu ez moral, ez etiko, ez estetiko hutsu bat, hau ez da kontu bat esateko, pena bizi forma guztiak eta bizitza orokorrean ospatzea berez da, ez dakit, ederra, ez da bakarrik hori, bada baita ere geure ongizatean eragin zuzena eta oso ukigarria izango duen fenomeno bat. Eta laugarrenik aipatuko nuke elikagaien krisia baita ere. Elikagaien krisia, zuek badakizue gaur egun 7.000 milioi lagun bizi garela planeta honetan, eta 7.000 milioi lagun horiei jaten emateko beste produzitzen dugula. Inkluso bikoitzari emateko beste kasi. 10.000 milioiri jaten emateko beste produzitzen dugula. Gaitasun produktibo handia daukagu ikuspegi horretatik. Gaur egungo gozea ikuspegi horretatik ez da inondik inora arazo tekniko bat, arazo distributibo politiko bat. Gertatzen dena da, etorkizunari begira, ez dagoela bat ere klaro gure gaitasun produktiboak horren besterako emango duen. Hau da, identifikatuta dagoia demografia askoz arinago hasten ari dela gure gaitasun produktiboa bera baino. Orduan horra dago desfase bat, Nazio Batuen erakundeak beste behin ere zertifikatuta dukena eta oso kezkagarria. Gainera, badago beste fenomeno bat, eta lurren erosioa. Mundu mailako lur emankorrek galtzen ari dira egunetik egunera errendimentu gaitasuna. Zergatik, funts-funtsean eta asko laburbilduz petrokimikoak erabili ditugulako azkenengo 4 hamarkadatan modu masibo eta intensibo batean. Orduan, lurrak gaitasun produktiboa nabarmen galtzen ari dira. Erosio fenomeno oso importante baten aurrean. Hortik aparte, gaur egungo agroindustriak, nekazaritza industrializatu honek petrolioa behar du denerako. Petrolioa behar du lurra lantzeko, ustak jasotzeko, fertilizanteak edo ongarriztatzeko, plagen kontra jarduteko, komerzializatzeko, denerako petrolioa behar du. Oso sektore vulnerablea da, petrolioaren derivatu guztien prezioen igoera gertatuko dalako bai ala bai, eta zentzu hortan, energia krisiarekin oso lotuta dagoen fenomenoa da elikagaien krisia bera.
eta beste ikuspegi batetik baita ere, ez? Azken baten, gero eta gehiago oso emankorrak eta emankorrenak diren lurrak erabiltzen ari garelako, ez elikagaiak produzitzeko, ezik eta konbustibileak, dakizuen, ez? Hau da, gure nagusiki iparralde honetako kotxeen deposituak betetzeko, eta ez, hainbaten eta hainbaten behar izan materialak asetzeko. Eta hori gutxi balitz, klima aldaketak baita be, eraso egiten dio, nabarmen geure, edo nekazaritza molde industrializatu honi nagusiki, nekazaritza orori egia esan, eta azken baten prezipitazio faktoriak asko aldatzen ari direlako munduan, fenomeno meteorologiko muturrekoak gero eta ohikoagoak bihurtzen ari direlako, eta orduan, uholdeak eta zikuteak eta era horretako fenomenoak gaur egun mundu mailako nekazariak daude zelura begira ez dakitela ondo zer datorren eta patroiak erabat aldatuta daudelako. Orduan, hori gutxi balitz, gaina espekulazioa dago, espekulazioak gaina esplikatzen du elikagaien prezioaren igoeraren inkluso uniko 50, duela gutxi arte Zumaian bertan segurazko kaja edo banku batzuetara joan ezkero eta diru pikintxo bat inbertitu nahi izan ezkero nonbaiten jasotzen zenuen, automatikoki jasotzen zenuen erantzuna zen, begira hemen daude puntxa batzuk oso interesanteak eta rendimentu oso altukoak. Hori izan, garia, edo arroza, edo beste zereal batzuk erosteko proposamena ez norberak. Evidentemente gari hori edo arroz hori jateko, baizik eta 20 urte batera asko zarezte gozatzeko. Espekulazio izan da fenomenoak oso importantea eta txura guztien arabera importanteago izango da baita ere etorkizuna. Eta hau guztio ikusita horrek esplikatzen du neurri handi baten zergatik mundu mailako hainbat multinazional eta hainbat gobernu hasi diren lurrak erosten. Lurren akaparamentua, akaparamentu de tierras, erderaz esaten den hori, esaterako Txinak desembarko ikeragarri egin du Afrika bezalako kontinente baten, lurrak alkilatu edo lurrak erosteko. Zergatik, ikusten dalako, biharretzi oso zaila izango dela, eta benetan operazio latza izango dela, norbere populazioari jaten ematea. Orduan, gutxienez, beraz, badauzkagu, hainbat fenomeno oso kezkagarriak direnak, oso larriak direnak, krisi ekonomiko-finantzieroarekin baten, Bata da energia krisia, bestea krisi klimatikoa edo aldaketa klimatikoa, hirugarrenik bioaniztasunaren galera masibo eta intenso hau, eta azkenik elikagaien krisia. Orduan, geologoek, lurrikarak egoten direnean, geologoek beriztu egiten dituzte bi plano normalean. Plano bat da epizentroa. Hau da, lurrikara lurrazaleko ze puntutan gertatu den. Haustura lurrazaleko ze puntutan gertatu den. Eta bestea da, lurrazpian, lurrikarak non eman duen, ze puntutan eman duen astinua. Hori da, goikoa epizentroa da, bekoa da hipozentroa deitzen zaio. Benetan haustura lurrazpian, lurraren bihotz raietan gertatzen da, eta gero horrek traslazioa dauka lurrazalean. Metafora hau usteot baliagarria dela ulertzeko krisi ekonomiko-finantzieroari buruz hitz egiten dugunean, eta egunero da hori, ondo dakizuenez, hitz egiten ari gara lurrazalean gertatzen ari den honi buruz. Oda epizentroa daukagu begipuntuan. Ostera, hemen azpian, gertatzen ari den horri buruz oso gutxi hitz egiten ari gara. Eta hor, hipozentro hortan gertatzen ari dena da aipatutako guztia. Gertatzen ari dena da krisi energetikoa, aldaketa klimatikoa, bioaniztasunaren galera masiboa eta abartagoa. Orduan, beste hipozentro hontan, azpi hontan gertatzen ari den hori hain importantea zen, seguru asko geure etorkizunean eta geure bizitza eta geure biografia partikularretan lurraren azpi hontan gertatzen ari den horrek seguruenera izateko moduan gaude asko eragin handiago izango duela krisi ekonomiko-finantzieroak berak. Hau da, isilik datoz, fenomeno hauek, isilik datoz, batez ere komunikabideetan, zein alderdi politikoen agendaetan okupatzen ez dituztelako okupatu beharko lituzketen lekuak, zentzu horretan datoz isilik, zentzu horretan datoz apur bat makurtuta eta izkutuan bezala, baina euren eraginak itxura guztien arabera
oso importantea izango da, zalantza gutxi ez. Orduan, zerk ekarri gaitu egoera hontara, asko laburbildu beharko balitz esango nuke ekarri gaitu launa, hazkunde ekonomiko mugagabearen eta etengabearen ideia magiko eta utopiko horrek, ez? Da dinot magiko eta utopiko bete ezina delako ideia hori, ez? Fikzioa da, ilusio optiko erraldoia da, ez? Justo hazkunde etengabearen ideia horrek ekarri gaitu kolapso finanzierora, ekarri gaitu ondatze ekologikora, ekarri gaitu baita ere inoizko ezberdintasunik handienetara, sekulak izatearen historian ezberdintasunak ez dira horiek izan, bai ikuspegi nazionaletik, euskal ikuspegi batetik, eta baita ere ipar-hego perspektibatik. Sekula ezberdintasun ekonomikoak ez dira horiek izan. Orduan, ekarri gaitu idea horrek, bai kolapso finanziera, bai ondatze ekologiko masibo batera, bai ezberdintasunik handienetara, eta aldi berean ekarri gaitu antxioritikoen kontsumoa urtero bikoiztera. Eta kuriosoa da, ze hazkunde ekonomiko mugagabearen ideia honek ekarri bagaitu ere krisi zibilizatorio batera, oraindik orain, barne produktu gordina igotzen ari dela entzun orduko, edo igotzeko aukera dagoela entzun orduko, halako heldur leku magiko moduko bat sortzen da, nun atxeden hartu, ez? Horat, gure entzefalograma ikaratu hau momentuan lasaitzen da, ez? Idea horrekin, ez? Eta kuriosoa da, ez dago idea destruktiboagorik eta autodestruktiboagorik, ez? Orduan, funtsean idea horregatik, eta fikzio horregatik, eta alegin horregatik, etengabe ekonomikoki hasten jardutearen alegin horregatik, egundoko kolizio batera heltzen ari garelako, ez? Eta kolizioa da, biren artean, alde batetik, etengabe hasten ari da sistema sozioekonomikoa eta biosfera mugatu da. Egin da simplea. Uste dut oso simple formulatzen nahi niz idea batzu, baina hori da funtsean, segura asko 21. mende honek, bere implikazio ekologiko eta sozial guztiekin 21. mende honetako seguruenera fenomenorik importantea. Edo beste modu batera izan da, eta modu simple bat emaita. Dakizuenez, gehiegi kontsumitzen ari gara, lurrak berak kontsumitzen ditugun baliabideok berrizartzeko, erregeneratzeko daukan gaitasunetik oso gora ari gara, kalkulatzen dauneko 30 gora gabiltza da, eta gainera hondakin gehiegi generatzen sortzen ari gara, lurrak berak hondakinok xurgatzeko daukan ahalmenetik bastante gora. Horregatik tartean sortzen ditugun hondakinetako batzuk dira, karbono dioxidoak, peroxidoak sortzen ari diranak, eta aldaketa klimatikoa. Aldaketa klimatikoa da azken 10.000 urteotako egonkortasun biofizikoa hankasua. Bide gurutzen moduko batera. Edo dilema oso potolo batera heltzen ari gara. Eta dilema da, orduan honen aurrean zer egin, ez? Proposatzen zaiguna da, hazkunde ekonomikoaren karrilari barriro heltzea, ez? Hildo hori barriro heltzea. Austeridade politikoekin edo ekonomia estimulatzera zuzendutako politikekin, ez? Eta oso kuriosoa da, begira, metafora bat datorkit inoiz erabili izan dudana, apurat hazkunde etengabearen, mugagabearen ideia hau zertan datzan edo azaltzeko. Eta gu bagoaz, ez? Ni gaur Zumaiara etortzeko erabili dut A8 autopista, ondo ezagutuko duzuek ere, agizue bihurgunez jositako autopista dela, diagonkeria hutsa ere badela, puntu batzuetan, bagoaz autopista horretatik 150. 150ko abiadura baten. Beraz, bagoaz, 120ko limite hori gaindituta, nabarmen gaindituta, zentzu horretan biogaitasunetik gora, bai? Eta orduan, proposamena heldu zaigu, eta da, azeleragailua topera zapaldu, eta topera mantendu zapalduta demagun 10-15 minutu, ez? Aksidentabilidade, probabilidadea, oda, istripu bat izateko probabilidadea ez da hundia, da segurua, bai? Eta hori da, basikamente, proposatzen ari zaiguna hazkunde ekonomikoaren karrilari heltzeko plantamentuekin. Bai austeridade politikak ardatza hartuta, zin kontrapoko politikak ardatza hartuta, oda, ekonomia estimulatu, gehiago kontsumitu, ekonomiak aurrera egin dezan, eta barne produktu gordina modu horretan az da egin, ez?
Orduan, dilema zein da? Dilema da, hasi ezkero, ekonomikoki gehiago hasi ezkero, alderantzez hasiko naiz. Hasi ezik, hau da, hazkunde ekonomikoari heldu ezik, kolapsoragoaz. Hori badakigu. Gaur egungo parametro sistemikoetan, kolapsoragoaz. Kontua da, hasi ezkero, beste horren beste, kolapsoragoaz. Hori da, gaur egun mahai gainean daukagun dilemarik iruditzen zairi importantena dela. Eta gertatzen dena da, gaur egungo sistema honek, bizi dugun eta bizi gaitun sistema honek ez daukala erantzunik dilema aurre egiteko. Ez dauka bere baitean balorerik, ez dauka intuiziorik, ez dauka kontzepturik, ez dauka aditorik, ez dauka instituziorik dilema honi aurre egiteko. Ez dauka bere baitean ezer zeinen bidez aurre egin dakiokeen ganoraz dilema hain importante. Horregatik, uste dut, berez datorrela esatea paradigma berri bat beharrezkoa dugula hemendik gutxienez ganoraz nahi izan ezkero atera ez. Orduan, ikuspegi historiko luze bat erabiliko bagenu, baina benetan ikuspegi historiko luze bat erabiliko bagenu, guk gizakiok lurrean zenbat denbora daramagu. Gutxi gora bera kalkulatzen da 200.000 urte ero daramagula, ez? Homo sapiensa sortu zenetik, ez? Orduan, 200.000 urte horietan, ibilbide filogenetiko horretan nahi baduzue, gizakiok ekosistemetan eragindako presioa handitzen joan da, pixkanaka. Baina presioa handitze horrek ez dauka zerikusirik azkenengo 100 urteotan gertatu denarekin. Ez dauka zerikusirik, ez? Ulertzen da ideia, ez? Ezer ez da konparagarria azkenengo 100 urteotan gertatu denarekin, ez? Zentzu hortan, importantea da, azkenengo 100 urte hauek osatzen dutelako gizadiaren ibilbide oso horren 0,05. Oda da, azperen bat, da momentu ikeragarri labur bat da, gure gizadiaren historia evolutibontan olako parentesi txiki bat. Edo beste modu batera esan ikuspegi luzeo beste modu batera ekarrita, ez? Kasu honetan ez gizadiaren historia hartuta. Hartuko bageno lurraren historia osoa, eta ez da gizan milioika urte izan hori, lau mila milioi urte. Hartuko bagunke perspektiba hori, da perspektiba hori 24 ordutara ekarriko bagenu, egun oso batera ekarriko bagenu, gizakia izeneko espezie hori sortu zen azken minutu erdian kalkulatzen da. Azkenengo 30 segundutan. Orain, gizaki moderno urbano industriala sortu zen segundu frakzio baten. Hori da gure txikitasuna, eta segundu frakzio hortan sortutako fenomeno hori eragiten ari da aipatutako guztia, ez? Orduan, ikuspegi horretatik iruditzen zait gaur bizi dugun momentua badala neurri batean oso gauza esentzialetara bueltatzeko momentua. Esan nahi dut honekin badela, ez dakit, personek ezagutuko zenuten horbait gaixotasun larri baten aurrean jarri dena, edo heriotzaren aurrean jarri dena, ez? Persona hauek eskuratzen duten gaitasuna bizitzan benetan importantea zer den identifikatzeko, ez? Halako ariketa bat uste dut beharrezkoa daukagula, baina ez ja plano bakarrik individual baten, baina plano kolektibo baten, eta gizarte bezala. Eta esan luke ez bakarrik gizarte bezala, behar bada baita ere, inkluso zibilizazio bezala. Aspektu esentzialetara bueltatu, izateko nola demontre antolatu nahi dugun gizartea, hemendik aurrera, guztion behar izan funtsezkoak hasiak izan daitezen, muga naturalen barruan, bestela ez dago etorkizunik, eta gainera, eta azkenengo puntua oso importantea da, eskaziak aginduko duen etorkizun historiko berri baten. Hori da daukagun erronka horretik, eta oso potoloa da, ez? Eta nahi badazue,
sartu beraz prospektiba apur bat egiten eta hasiko naiz amaitzen elkarrizketari paso ematea. Prospektiba egitea oso zaila da. Errezagoa da ikustea eta esatea non gauden. Zer lur zapaltzen ari garen, zer lur historiko zapaltzen ari garen, eta esan dugun bezala nik uste dut nahiko diagnostiko zerteroa dela hau, azaldu berri dudana. Eta da, krisi askoren konvergentzia bizi dugula. Horregatik krisi zivilizatorioaren ideia funtsezko bidez. Baina prognostikoak egitea eta prospektiba egitea, hau da, pentsatzea mundu hau eta geure gizartea hemendik 15-20 urtera zer izango den, ariketa oso zaila da, boleto guztiak dauzkazu okerratzeko. Zergatik, batetik, informazio guztia sekula ez daukagulako eskuartean. Hau importantea da, humiltasunez heltzea ariketa hori, sekula ez daukagu informazio guztia. Imposible bada. Bat, bi, gainera gure gizarteak oso konplexioak dira. Hain gizarte konplexioen evoluzioa etorkizunari begira, 15-20 urtera zein izango den asmatzea, benetan zaila da. 1000 variablek funtzionatzen dutelako elkarrilikatuz eta bat. Horren, pentsamentu konplexioari ere halako ohore pixkat egin behar zaio. Eta hirugarrenik, gainera tartean gizakion hankabikon erabakiak egongo direlako. Eta klaro, ez dakik zeintzuk izango diren erabakiak. Toan zer horretan, humiltasunetik diot, prognostikoak egitea eta prospektiba ariketak egitea zaila dela. Orain, hau guztia esan da, oso litekeena da, eta oso arrazoizkoa da pentsatzea, aipatutako krisi guztiak larriagotzen joango direla. Oda, ez dago motiborik pentsatzeko, zoritxarrez, krisi energetikoa badator. Eta de hecho, gainera, ganoraz nahi izan ezkero krisi energetikoari aurre egitea, hasi behar ginen honetan, peak oil momentu hori produkzioaren gailurra gertatu baino 20 urte lehenago. Eta hori gertatu zen 2006an. Orduan, zentzu hortan uste dut ikuspegi realista batetik heldu behar zaiola kontuari esanez hau badator. Honek suposatzen duen guztiarekin. Eta larriagotzera joko du gaina krisi energetikoak nabarmen. Krisi klimatikoak beste horren beste. Ez dago motiborik, eskabiltza, hartu beharreko erabakiak hartzen, esan dudan moduan, nazioarteko konferentziak fiasko historikoak izan dira, bata bestearen atzetik, Kopenhagekoa, Dohakoa, Cancunekoa helenago, eta bat. Orduan, zentzu hortan, gainera, beste aspektu interesante bat, eta da, desaskundeaz badakizu asko hitz egiten ari garela, edo, dekrezimientuaz. Dekrezimientua gertatzen nahi da, desaskundea gertatzen nahi da, baina ez bakarrik ikuspegi ekonomikotik. Ez gaude bakarrik desaskunde ekonomiko baten, Euskal Herrian zein munduan orokorrean, nahiz eta herrialde emergenteak hasten ari diren, eta hau matizatu beharko litzake, ez? Okzidente sartuta dago, desaskunde ekonomiko beherako bide nik izango nuke rekuperaziorako posibilitaterik gabeko baten, baina desazten ari dena ez da bakarrik ekonomia. Desaskunde prozesuan ari dira guretzako oso importanteak diren bestelako gauzak egiten. Zeintzuk, lehen esaten duen bezala, baliabide energetikoak behera doaz. Behera doaz baliabide materialak, orokorrean. Behera doaz mineralak, nabarmen. Behera doaz baso berriztagarriak. Behera doaz lur emankorrak. Behera doaz baita be arrain poltsak. Honi buruz ez du hitz egin, apenas bioaniztasuna interesi aipatu dudanean, baina Kantaburikoan zer gertatzen ari den nahiko ondo dakigu, ez? Munduko arrain poltsen 75% dago momentu honetan agortuta edo agortzen edean, ez? Behera doa ur edangarria planeta honetan baita ere, ez? Ekofeminismoak esan digu baita ere, geure gizarteetan behera doala elkarzaintzeko daukagun gaitasuna eta hortarako erabiltzen dugun denporako purua eta ez? Gizakion ongizaterako oso funtsezkoak diren elementuak, materialak eta inmaterialak baita ere, behera doaz eta desaskunde prozesu bete-betekoan sartuta dugu. Horregatik, eta hau guztio ikusita, horregatik kolapsoa eta kolapso probabilidadea lehen esaten dizuen metafora hori, sortzitik bagoa zela, kolapsatzeko dauzkagun istripua izateko dauzkagun boletuak ez dira gutxi, mazbi bastante dira. Boletu bastante erosi ditugu kontu horretarako, eta gaina erosten dira dugu egunero
aldatzen ez ditugulako funtsezko planteamenduak, ez? Ez da horren beste kolapsoarena, gero kolapso hitza aipatzen da, eta ez dakinik zuei mentalki zer pizten zaizuen, ez? Behar bada zuetako bat ematek irudikatuko du, ez dakikorako kataklismo, Hollywoodeko faktoriatik, atatatako irudi fantastikoren bat, olatu arraldoi horrekin nola jaten duen New York, eta behar bada ideia ez da hori, horren beste horako kolapso bateko, katastrofiko egun batetik besterako, baina gure kolapso hitza ulertuta konplexutasun galera bezala. Eta geure gizarteak sartuak daude, ziklo historiko berri baten, zeinetan konplexutasuna galtzen hasiak diren. Konplexutasuna galtzen, uste dut nabarmena dana, geure administrazio publikoa mehetzen zelan doan, zerbitzu publikoa galtzen, enpresak izten, orduan ez da horren beste kolapsoaren ideia esaten duen probabilidade apokaliptikoa, ez da, gertakari seguru bat norabidez aldatzen ez bada. Eta norabidez aldatzea eta abiadura mantxotzea ez dira gauza bera, bi kontzeptu oso diferente dira. Orduan, zuek badakizue urteak eman ditugula esan ez, bestelako mundua posible da, eta gero hortik pasatu ginen beste lelo batera, pasatu ginen esatera, bestelako mundua beharrezkoa da. Nik uste dut, diagnostiko honek eskatzen digula barneratzea bestelako mundu bat saihestezina dela. Oda, exigentzia fisikoa dela gutxiagorekin bizi behar izatea hemendik aurrera. Eta ireki beharreko gidoi politiko berria izango da nola bizi hobeto gutxiagorekin. Orduan, auzitan dagoena, irakurketa honetatik, auzitan dagoena etorkizunari begira, ez da horren beste zibilizazio kapitalista honek etorkizunik daukan ala ez. Ez da horren beste gure biziera kontsumistek etorkizunik daukaten ala ez. Ez, zalantzan dagoena da, bere bukaera nola etorriko den. Orduan, ikuspegi horretatik, guk egin dezakegu eskaziak agindutako etorkizun horretarun, egin dezakegu trantsizio ordenatu bat, edo egin dezakegu trantsizio desordenatu bat. Hau da, heldu gara, mendiaren tonto goialde horretara, eta orain badagokiguna da mendia jistea. Ziklo historiko berria, da aro berria, zentzu hortan, aro historiko berria hortan datza, ez? Beheraldi hori nola egin? Beheraldi hori egin daitekelako suabe, nik normalian mendia huelta egiten dudanean, eta trabezia fuerteak baldin badira bintzat, makuluak behar ditut, belaunak gehiagi ez zigortzeko, ez? Batez ere, jeitxiera da. Hortxe zigortzen dilako gehien bat, belaunak, ez? Makulu bi hartu ditzakegu, tranquila asko, beherako bide hori, suabe, ekidadez, justiziaz, planifikazioaz. Zer planifikazioetu, zuta enterana, ez? Teknologia, ekonomia bera, zerbitzu publikoak, hezkuntza, kultura inkluso, inteligentzia politiko dosi oso altuak beharko ditugu trantsizio hori modu justo eta ekitatibo baten egin izateko. Baina eske bestela planteatzen zaigun alternatiba da, maldamide era hortan, hainiketa baten hasi, eta euskalok geure gorputzak zeren kontra mildu. Eta hori da trantsizio desordenatu bat, injustizia dosi handiekin, ditugun, geratzen zaigun pastelaren zati hori modu injustu eta inekitatibo baten baratuz, desorden sistemiko gero eta intensuago bat biziz, inkluso kaos sistemiko dosi batzu, militarismoa, euskalo ze fenomeno politiko, populista eta eskunduturreko, hori guzti hori izango litzake trantsizio desordenatu bat, izango litzake inkluso logika ekofasisten bidez egitea bide hori. Logika ekofasismoaz gero eta gehiago hitz egiten ari gara, presidente horregatik, etorkizuneko oso eszenario probable badalako, eta da, geratzen zaigun tarta zati horri hainkada ederrena nork emango, horren bueltan konflikto askorrak, bai interestatalak, bai intraestatalak, eta era guztietakoak. Oda, saiakera hortan, utzi batzuk, gero eta gehiago kontsumitu, ura, lurra, geratzen zizkigun baliabideak, gehiengo gero eta zabalago bat kontsumo horretatik kanpo geratzen da plantean.
Orduan, guzti honen atzealdean uste dut badagoela, bueno, kontsumismoaren apur bat, asmakizun. Segura asko ez dago suntsipen masiboko arma eraginkorragorik kontsumismoa bera baino. Suntsitzen dituelako modu masibo baten gure sistema naturalak, suntsitzen duelako baita ere gure komunidadeak, komunidadea zegoen lekuan eta repente zentro komertzial bat ere ikturulako, eta suntsitzen duelako baita ere nitasunak. Ekintza kontsumo bidez, agintzen ari garelako geure identitateak eraikitzen nabarmenago gaina esango nuke belaunaldi berrien gara. Eta suntsitzen duelako baita ere geure inkluso esango nuke dimentsio espiritual hori. Uste dut modernidadea irakurtzeko, garai moderno, industrial, urbano hau irakurtzeko modu bat hori izan daitekeela. Zer da, garaienek zer ekarri dugu, basicamente, lau norabidetan geure harremanak oso modu funtsezkoan aldatzea. Lau norabide horiek zeintzuk dira, geure espiritualtasunarekiko geure harremana modu oso funtsezkoan aldarazi digu, garai modernoak, eta geure gizarte moderno hauek hilda jainkoa aldarrikatuz erabaki zuten espiritualtasuna asto oro sakarrontzila botatzea. Aldatu digu baita be komunidadearekiko daukagun harremana modu funtsezko batean, modernidadea eta komunidade gozez gaude horri handi baten pertsonente horregatik. Aldatu digu baita be nitasunarekiko daukagun harremana. Ez dakit igual, eta aldatu digu naturarekiko baita be daukagun harremana. Zentzu horretan esan nahi nuen, lagun norabidetan, bai natura, bai gure dimentsio espirituala, bai gure komunidadea, eta bai gure nitasuna. Laurak kasora jarri ditu garai moderno loriatxuanek. Hori da nik guk egiten dugun diagnostikoa bizi dugun mundu hori buruz. Eta baita be perspektiba, uste bi elementu, bi osagai horiek saiatu nahi behintzat txarkatzen irakurketa honetan. Galdera erralduia da, eta nahi badozu ez dakit hitz egin dezakegu diagnostiko honi buruz, pronostiko edo perspektiba honi buruz, edo hitz egin dezakegu baita be, kontestu historiko berri honetan, zeinetan eskazia askorrak aginduko duen itxura guztien arabera, dimentsio espirituala, espiritualtasunak nahi baduzue, eta erlijioak bera, zeleku bete dezakeen. Alternatiba bat izango litzake pentsatzea, gu zeliztoa garen, egia ikusi dugu, eta beste inork ez daki hau, hori ez da hola. Eta egia da, gu bezain beste dakite edo gehiago, eta seguro ezkego bastante gehiago ere bai, gu baino eragiteko ahalmen handiagoa dutenek, edo duten askok. Bai eta ez. Esan nahi dut, alde batetik badago, kapitalismoa bada produktu bat, bada artefaktu bat 500 urte dituena. Elizak baino asko gutxiago, gana esaten hasita, baina 500 urte ere 500 urte dira eta asko da. Eta azkenengo 500 urte hauek antolatu ditugu beti gehiago logikarekin, diru gehiago, teknologia gehiago, ikuspegi materialetik ondasun da zerbitzu gehiago, beti gehiago horren logikak daukan inertzia historikoa izugarria da. Iraunkortasunaren perspektiba funtsezko batek flotazio lerroan jotzen du bete-betean. Sistemaren flotazio lerroan jotzen du, baina erdigunean bertan. Oda, ez da posible sistema sozioekonomiko kapitalista, industrialista honen habito kultural eta operatiboak mantentzea iraunkortasunari aurre egin nahi baldin bazaio. Funtsezko kontraesan bat dago horrez. Orduan, klaro, hortik zaitasunak. Onartzea funtsezko aldaketak behar direla 21. menderako dakar onartzea orain arteko gizarte antolamentuari eman behar zaiola buelta. Orduan, momentu honetan gaur egungo bat establishmentak gogu gutxi horretarako, dudarik ez dago horretan. Eta zentzu horretan gainera nik uste dut gure elite ekonomiko eta politikoek baduketela olako habilidade berezi bat baita behar, ikusita flotazio lerroan
kolpea etorri daitekeela eta kolpe indartsua izan daitekeela mekanismo defensiboak sortzeko. Zeintzuk dira mekanismo defensibo horiek? Ez bakarrik establishment politiko eta ekonomikoak, elite politiko eta ekonomikoak sortzen dituenak, baita herritarrok sortzen dituenak. Euretako bada, pentsatzea, baina zientzialari joko dituko zaila zerbait, ez dakit, ez? Apur bat, teknologiaren mito eta hain moderno, eta kasi teknologiaren bueltan bizi dugun magia eta pentsamentu mitiko, hori ez dago mito indartsua horik, modernia dauntan, mito teknologiko zientifikoa bera baino, ez? Orduan, zentzu hortan, baina nik lagun daukat ekonomista kritiko bat, Nobel sariduna bera eta beste, eta Nobel saridun alternatiboa hobeto esan da, Max Neff, Manfred, arek inkluso bera pesan zidan, ez? Nik konbentziuta nago, zaten zidan berak, konbentziuta nago, buelta mango zaiola asunto energetikoari. Hau da, lortuko dugula modu batena beste baten, alternatiba energetiko bat erregai fosiliak ordezkatu izateko, eta momentu honetan ez dago. Ez dago inungo garantiarik egongo denik, eta lortzekotan be, iturri energetikoa gortezin bat, ez dago inungo garantiarik garaiz implementatuko denik. Orduan, horrekin kontatzea, apurat, ikuspegi evolutibotik guk gailurtzat daukagun gizarte zientifiko moderno honek ez daukala erantzunik, ez dago plan berik. Arazo energetikoak gaur ez dauka plan berik, ez dago. Hau hartzea oso intolerablea da. Batez ere, geure esperantza guztiak inbertitu ditugunean, inbertitu ditugu moduan, hori ez, mito zientifiko-teknologiko eta ez. Orduan, luze joan desmaterializazioa, zatzegin beharko nukeelako, ekoefizientziaren mitoa, Jevonsen paradoja, hemen gauza asko dago, baina funts-funtsean hori ere badago, ez? Daukagun gaitasuna ilusio optikoak sortzeko, ez? Eta horietako bat hori da, ez? Zientzia eta teknologiak, ez? Apo bat, antidepresiboak nola ematen diguten be horako helduleku magiko bat, ez? Gure arazo guztiak komotuko zaizkigu, ez? Kimika bidez, esan nahi honekin hori beharrezkoa ez denik, eta esartu hortik inoenekin jora, teknologiaren honetan jokatzen duela gizarte mailan antzeko funtzio bat, ez dago tapoi funtzio bat, horako sedante funtzio bat jokatzen ari dela oso arriskutsua dena. Baina, edozein kasutan, mekanismo guzti hauek sortzen ditugu, sortzen ari gara, eta sinisten ari gara, eta badira garaiz eta ganoraz erreakzionatzeko egundoko oztopoa. Egundoko oztopoa. Baina benetan sinisten ditugu momentu. Baina ez dut uste hor amaitzen denik asuntoa. Uste dut horrek badukala gaitasun esplikatibo bat, edo apur bat, baina bestalde batetik egia da, esate baterako Suedia bezalako herrialde bat, edo herrialde batek, erabaki duela fosilekiko dependentziatik ateratzea erabat, 2020-ako. Estrategikoki planteatu duena izan da, guk fosilekiko dependentziarik ez du nahi, hemendik aurrera, badakigulako zer datorren, eta orduan, herrialdea prestatu nahi dugu fosil barik, erregai fosil barik bizia izateko. Hori ere estrategia inteligente bat. Gau, zer egin duzu edia, nuklearraren aldeko autu bat, hori ere esan behar dago. Beste batzuk zer egiten nahi dira? Akaparamento de tierras, estrategia oso bat, azken urteotan egundoko dimentsioa hartzen nahi dena. Ikusitea nola datorren, norbere populazioa elikatzeko zailtasunak, zenbat edinakoak izan daitezkeen. Eta kontuz, ez bakarrik hegoaldean. Beste batzuk zer egiten nahi dira? Globalizazio armaturako prestatzen nahi dira. Sekula arma biltegiak ez dira inbeteta egon. Bestela galdetu Txinako gobernuari zelako inbertsio armamentistiko egiten nahi den, eta egin duen azkeneko 10 urteotan. Egundokoa da. Orduan, zentzu hortan, prestatzen nahi dira gobernuak, eta estrategia ezberdinetarako baita ere, naiz eta mekanismo defensiboak, ilusio optikoak, eta oztopo mekanismo horiek, hortxe egon naiz. Eta baita ere, prestatzen ari gara beste ikuspegi batetik, uste dut, zuk uste dut aipatzen zenuela, da guk zer egin dezakegu, nik uste dut badukagula eragiteko margena, de hecho,
Gainera, munduan zehar, hainbat dira mugimenduak, ikusita zer datorren, antolatzen ari direnak. Transizio mugimendua dauretako bat, Inglaterraitik datorkiguna, edo post-Harmon Cities, da horren inguruan mugitzen ari den guztia. Hainbat eta hainbat mugimendu, gizarte eta herri mugimendu berriak sortzen ari dira, eta transizio da nik neuk oso gertutik ezagutu izan duen azkenengo urteotan, eta Euskal Herrira bere logikak ere ikartzen ahalegindu izan gara, eta operatzen ari dira logika horiek neurri handi baten baita Euskal Herrian. Eta da, erresilientzia komunitarioa eskuratu behar dagoela. Erresilientzia komunitarioa. Hau da, vulnerabilidade egoera nabarmenean daude, Euskal Herrian gainera oso, zer nahi dut, gure dependentzia energetikoa dalako uniko 95%koa, beratzen guztiaz. Erabat dependentzia gara, fosilean oinarritu dugu gure garapen eredu guztiak, ez dukagu garraien fosilean. Orduan gure tejido industriala esate baterako vulnerabilidade egoera nabarmenean dago datorkigunari begira, nabarmena. Oso nabarmena ez. Orduan hori ikusita, hainbat komunidade, bai Euskal Herrian, baina bereziki Euskal Herritik kanpo izan fresko asko dator logika horretatik. Eta da, komunidadea bezala hasi gaitezen antolatzen. Ikuspegi pragmatiko batetik. Gainera ikuspegi eraikitzaile batetik baita ere. Transizioaren apur bat logika hori da. Badakigu bi fenomeno erraldoiri aurre egin beharko diogula hemendik aurrera. Eta orduan antola gaitezen. Zeintzuk dira krisi energetikoa nagusiki eta aldaketa klimatikoa. Antola gaitezen, euroi aurre egiteko. Eta izu, horrik antolatzeak zer esan nahi du? Basikamente, autosuficientzia lokala indartu behar dagoela esparru guztietan. Elikadura burujabetza, hemendik aurrera oso importante izango da. Eta energia burujabetasunean aurrera egitea oso importante izango da. Zentzu hortan, Euskal Herriak baduka, Euskal Herriak izan da garapenkerian, desarrollismoan, nahi baduzue, txapeldon. Badauzkagu datu batzuk hortik, beldurgarriak direnak. Baina aldi berean, egia da guk badaukagula beste alderdi bat, eta da, herri honetan izan dugula eta badaukagula trama komunitario bat oso zendoa dana, oso leku gutxitan aurkitzen dana mundu mailan ez. Nik ez dut ezagutu, beste inun, hemen daukagun esate baterako metro kuadroko kooperatiboko burua. Hau da, logika komunitarioak, ez? Eta gainera, arrasate bezalako, esperientzia, argilun guztiekin, esperientzia emblematiko bat mundu mailan. Nazioarte mailan. Horren guk autoeraketa logikak, autogestio logikak aplikatu ditugu gainera, ikuspegi kuantitatibotik izugarria beratxa gara horretan, baina gainera ikuspegi kualitatibotik logika autogestioak, autoeratzaileak aplikatuko ditugu edozein gizarterentzat oso fundamentalak diren eremuetan. Aktibidade ekonomikoa, kooperatiba bidez, eta bestelako formula batzuen bidez baita ere, baina baita geure hizkuntza rekuperazioa nagusiki, ez bakarrik, baina nagusiki logika autoeratzaileetan oinarritu dugu, euskararen mugimendu osoa, hezkuntza ikastola bezalako fenomenoak oso herriki eta herriarentzat sorturiko fenomeno modula ulertuta. Sartu barik gero, debate seguru luzea eskatzen durako horrepera horrek eta bla bla bla, ez? Baina logika autoeratzaileak oso fundamentalak, edozein gizarterentzat oso fundamentalak diren egunetan. Orduan, horregatik nik, guzti hau, nik bolkaune ban liburutxu bat, gehiena idatzi nuen 2008an edola, eta liburua uste dut argitaratu zela 2011an edo. Eta liburuari jarri nien goiburu Euskal Harriak. Ziklau, guk azken urteotan egia da, likidotze prozesu hori be bizi izan dugula. Oda, guk ere hiperindividualismo eta kasi kultura narzizista horren eragina izan dugula gure gizartean, eta egia da bigundu garela neurri horretan edo nola baita esateko, ez? Horren guzti horren berri izan dugu gizarte bezala, baina horrendik orain badaukagu golako trama komunitario sendoa, oso gizarte saretua daukagu, inkluso pertsona engaiatua, konprometituak esan nuke bataz bastetik gora, oso pertenentzia zentzu sendo batekin, identitate zentzu sendo batekin esango nuke, inkluso gure konfigurazio instituzionala
oso deszentralizatua ere bada, oso interesantea dana, ez dukagun mega hiririk, oso interesantea da baita ere, hone guzti honek bere espresiorik perversoenak izango dituelako mega hirietan. Nik enuke nahi, bizitza ditu inundik inola, datorkigun nahi begira, holako kontestu hiperurbanizatu baten, ez da gutxiago ere, ez. Horren, guk badukagu hau guzti hau, ez, eta harritasun bat, konsistentzia bat, sendotasun bat, beharko duguna etorkizunean iruditzen zait. Eta behar bat etorkizunei begirako erantzunetako bat hortan datza. Independientemente gure gobernuek zertarako ahalmena daukaten, independientemente Europan zer erabakitzen da, nazioarteko konferentzietan zer egiten da, egin behar dena da gizartea autoantolatu. Hobetzeko gure bertan produzitzen hasteko edozein komunitatearentzat beharrezkoa den hori. Dala energia, dala ur hornidura, dala elikagaiak, dala hezkuntza, dala edozer. Uste dut hor badagoela etorkizunerako pista oso importante bat. Eta azkenengo urteotan, uste dut aurrera pausoak kualitatiboki oso importanteak izan direla. Gure ez dakit, ikusi ezkero esate baterako, sortzen hasi dira goienak bezalako esperientziak energiaren bueltan. Apur bat energia son Kataluniatik datorko eguna izi horren kopia hon bat esan nuke. Ez dakit, horren barrik daukaz nuen, baina funtsean energia berriztagarrien bidez hemen eta honako sortzeko egitasmo bat, kooperatiba era. Eta kontsumo taldeak, apur bat elikadura buru jabetzaren logikari jarraituz, egundoko multiplikazioa bizi izan dugu azkeneko urteotan, bai Gipuzkoan eta baita Bizkaian. Igual gutxiago Nafarroan, iparralden bertan tokiko moneten bidez eta gertatzen egin fenomenoekin, baita Bilboan moneta bat sortzeko atarian gaude, Bizkaian, ez? Badakit esperientzia txikiak izan daitezkela, lokalak, mugatuak zentzu hortan, oso importanteak iruditzen zaizkit, Eta mundu mailan asko dira logika hauetatik funtzionatzen hasi direnak. Justo identifikatuz egoera termino hauetan. Gobernuen zain baldin bagaude, ez gara gari zenduko. Hori oso garbi dago altura horretan. Orduan, norbanako bezala, heldu ezkero kontuari ez da nahikoa izango. Hori ere oso garbi dago. Orduan, hor badago tarteko esparru hori, komunidadean, lanposten duen hori, oso interesantea da. Mugatua, baina aldi berean, abia puntu oso potentzial handiko eremu bat. Eta gainera, identifikatuz, asko interesanteagoa dela, gustatzen ez zaigun mundu hori harrika jardun beharrean, gustatzen zaigun mundu hori eregitzen jardutea, eta horretan inbertitzea gure energiak eta gure gogoak eta daukagun onena. Horban ikustu dut, hemen, aipatu daitezke oso adibide zehatzak, Otxandio momentu honetan gertatzen nahi den iraultza ezagutu beharrekoa da. Zerain fundazioa, erabat, ondoko fondoko planteamentuak erabat bizionarioak izan dira, zerainen. Ez dakit, auzolan bezalako mugimenduak momentu honetan indagarratzen nahi dena Euskal Herrian, badinotzue kontsumo taldeak eurak, Red Ekonomia Alternatiba y Solidaria bezalako sare bat. Caritas, bera, gaur egun estatua usten ari den utxune hori, beste inork ez du hain modu eraginkorrean betetzen gaur egun. Fiare bezalako banka etikoa. Jardunbide ekonomikoak ikuspegi sozial, solidario eta ekologikotik, hortxe ez, kredituak emanez, oso interesanteak diren aktibidade ekonomikoak laguntzeko ez. Hortan, era horretako hasietan dago potentzial handiko erantzunak hortxe daude ez. Eta gero egia da, maila globalago baten ero beharko ditugula artikulatu botere eta kontrabotereak, hori ere egia da, eta egia da, diagnostiko honetan hori ere aitortu beharra dagoela. Hau da, gure bizitzetan eragin zuzena duten hainbat eta hainbat fenomeno ez direla gertatzen maila lokal honetan, maila lokal batera esplazatu dira. Baina ostera, ordea, ez daukagu maila globaleko
botererik artikulatuta, ez? Herri mugimendu bezala, badaude ONG batzuk, Greenpeace bezalako ONG poderoso batzuk, inkluso eragiteko ahalmen handi erakutsi dutenak Estonian zehar, baina laburrak eratzen ari gara, nabarmen, ez? Eta, bueno, horrek badago joko zelai bat, inartu beharrekoa. Krisi honek balio behar ligukela justo ongizatea sendo definitzen hasteko, ez da? Inot, zer da bizitza bat azken baten, ez? Funtzean, uste sakoneneko galdera behar bada hori izan daikela, ez? Eta kuriosoa da, ze azkenean, milaka eta milaka urteetako tradizio pentsamentuzko, filosofiko, espiritual, erlijioso guztiek, esan digutena izan da, egozentrismoan, egolatrian eta materialismoan ez dagoela inondik inora salbazio hori, ez dagoela bizi posik, zentzu horretan. Hori ez dela bizi estrategi inteligente bat. Eta milaka urte eta gero, heldu gara justo eraikitzera dimentsio material eta egolatria hori inoizko funtzio simboliko, funtzio sozial eta funtzio psikiko handienak esleitzen dizkion gizartera aldu gara, ez. Zentzu hortan, ez da bakarrik analfabetismo erraldoi batek bizi gaituela gure muga biofizikoi dagokien, ez. Bada baita bera analfabetismo erraldoi bat geure giza kondizioari berari buruz. Asko gertu dago geratzen zaigun zerbaiti bat, zehozeri buruz, ez. Ze pastaz egin daude, ez. Ze hankabikok zer behar dugu, ondo bizitzeko, ez? Oraindik orain, ez gabiltza batero beratzen hain galdera funtsezkoari, ez? Eta hori, benetan, oso digarria dela eta gainera, zentzu horretan ondo eza sintomak oso palpableak dira gure gizartean. Lehen esaten nuen, antxiolitikoen kontsumoa bikoiztu egin dela gizartean, bikoiztu ez orain, krisi ekonomikoan. Askunde ekonomiko garaian, egundoko askunde ekonomikoa bizi izan dugula, badakizue 1994tik, gutxi gora bera, 2007ra. Datuak eskuetan hartu ezkero, egundokoa gertatu da garai horretan, krisia lehertu, baino 10 urte lehenago. Justo garai horretakoak dira antxiolitiko kontsumoen bikoiztea, bat, baina antidepresiboak 10 aldiz, antidepresiboen kontsumoa 10 aldiz hasi izan aldi berean, Estatu Espainiarrean esate baterako 2006ko datua da, 2007ko datua da, El Paisek atara zuena, trafikoz hiltzen direnak, baino gehiago dira suizidatzen direna, Estatu Espainolean, munduko osasunaren erakundeak esan da dauka, depresioa izango dela 21. mendeko pandemiarik behar bada hundienetako bat, hundiena espada. Hau da, ez da bakarrik hor kanpo hortan gertatzen ari dena, oso importante. Zer gertatzen ari da baita ere, hemen barruan, eta honek zuzen eramaten gaitu. Espiritualtasunaz, besteak bazte, balorez, krisi existentzial bati buruz baita ere, zuzen hitz egitera. Eta, klaro, hemen, mendebalde honek esan diguna izan da, zenbat eta ondasun eta zerbitzu gehiago kontsumitu, orduan eta boleto gehiago dauzkagu bizi pozerako, ez da. Eta osterak ekialdeko filosofiak, budismoak tartean, baina baita ere kristautasunaren atal importante batek esan diguna izan da, exactamente kontratua. Eta da, zenbat eta gehiago murriztu ondasun materialak konsumitzeko desio, irrika, anelo hori, eta zenbat eta gutxiago atxiki nitasun ni hori, orduan eta boleto gehiago eskuratuko dituzu, bizitza ona daztatzeko, ez? Orduan, biek ezin dut arrazoiek planteamendu biek, euritako bat okerra da. Eta nik uste dut jakin badakigula zein da bilen. Eta hau berez, planteamendu honek badukan mamia dauka, ze demagun ez dagoela krisi ekologikorik. Demagun per capita gutako bakotxak, Euskal Herritar bakotxak da Euskal Aberetzako 12 planeta. Bere baliabide guztiekin. Seguruenera, inkluso kondizio horietan, aitortu beharko genukena da, hiperkontsumismoan oinarrituriko existentziak berdin direla oso bizileku hotz. Pasta honekin egin daudelako, eta ez beste batekin, egin simplea da. Orduan, eta hau ez da horren beste, ez da panfleto existentzialista bat, edo ez da, agarre bat 68 bat izan du honek, eta begira nondik eta zaion kontu ez. Hori baino,
zientzia ere bada, dinot, ze, justo, milaka urtetako tradizio espiritualak bat egiten ari dira gaur egun neurozientziak dioenarekin, kuriosamente, ez da? Serotonina asko gehiago produzi daiteke, material eta energia gutxiago produzituz, hoi kontsumituz esan egin ez? Orduan, bueno, hor, klabe oso importanteak daude, ez? Eta iruditzen zait hor, erlijio guztiek badutela, ez? Euren instituzionalizaziotik aparte, bueno, muin, ez? Oso esperientzia mistiko hori, ez? Erlijio guztietan existitzen den hasi eta muin hori, ez? Eta seguru asko, humiltasunetik dinotera bat, baina iruditzen zait hori behar bada rekuperatzean, esperientzia, hain primordial hori rekuperatzean badatzala kontuetako bat, ez? Iruditzen zaitu badaugela. Ni oso, bueno, ez oso, urruti zabarra sentitzen naiz erlijio guztien instituzionalizatu. Osea, erlijio instituzionalizatu guztietatik, oso gertu sentitzen naiz erlijio guztien muinetik aldi berean, ez egin nola zen, bueno, guztietik. Ez dakit, nik izan ez dut ezagutzen. Gire erroak dira, kristautasuna eta azkenengo boladan, ekialdera egin dudan viajetxo hori, ez? Baina ez dakit, nik uste dut gainera, zentzu horretan, uste dut espiritualtasuna eta dimentsio espirituala pentsatzeko oso koordenada historiko berriak ere bizi ditugula. Alde batetik, esaten ari garen guztia, aipatu behitute lau puntu, iruditzen zaizkit, espiritualtasuna pentsatzeko lau puntu ezinbestekoak direla, humiltasunetik barri bat dio. Bat da, diagnostiko hau, non gauden, zer lur zapaltzen ari garen, eta lur historiko honetan ze zentzu, ze forma, ze gorputz hartu beharko lukeen espiritualtasunak, ez? Batetik hori, eta hemen apura lotuz esaten komentatzen ari ginen honekin, ez? Niri etortzen zaidan irudia bada, inoiz erabili dut erlearen ziztada, ez da? Erlearen ziztada, estinkada hori, lehenengotan oso mingarria da, eta gero oso propiedade kuratiboan zai ikeragarriak ditu, eta zelan da, fisioterapia, biloterapia, ez da ditzen apiterapia, hori da, apiterapiaz. Egia da, desazkunde prozesu honetan, azarrea gugan, gizartean sortuko dela tona. Ez bakar, azarrea, agardua, eta hori kudeatzen jakin behar. Baina egia da baita ere, kontestu berri baten aurrean gaude, eta honek guzti honek, eta krisi, konvergentzia honek oso abia puntu ederrean jartzen gaituela baita be, oso asko pentsatzeko. Orduan, dimentsio espirituala guzti dut olako ber jaiotze, ber loratze momentu bat bizi dezakela, ez? Hori batetik. Bestetik, iruditzen zait, ez dela txikia kapitalismo baino horreratu honek sortu duen zentzu utxaltasuna, ez? La prekaridade psikikoa orokorrean. Uste dut oso fenomeno importantea dela eta esker kulturak, askotan, ez dio kasu gehierik egin honi, bere begiratu material eta materialista horretan itxi delako, sarratu delako, eta ez du jakin izan askotan ikusten benetan zentzu utxaltasunak gure gizarteetan ze fenomeno importanteak diren. Orduan, modernidadeak izan zuen hilda jainkoa, eta ez dakit ezagutzen duzuen Dostoyevskiren relato bat oso ederra dana, esaten du berak, orain aukera daukagu, hilda jainkoa esan da gero, aukera daukagu geure tristurak, geure penak elkarri bezarkatuz leuntzeko eta goxatzeko, nola baita esan da. Baina ez da bete. Promesa hori ez da bete. Orduan, ja badakigu hilda jainkoa horrekin, ez da la promesa hori bete, ez? Uste dut pasartea hemen daukadala, nera duzue, mando dizuete irakurtzeko, ez? Honekin esan nahi dut, marko post-liberala hau oso interesantea da. Hau da, erlijioak ja ez dute monopolio kognitiboko egoerarik. Oso interesantea da espiritualtasuna bizitzeko hori, ez? Esan nahi dut. Esan nahi dut, ezarri izan arro bat Eliza eta erlijioaren arteko bereizketa hori, ez gaudeia marko preliberal batean, egia da, badaudela agendak eta proposamenak barriro berrezartzeko erlijioa eta espiritualtasuna kontestu pre-liberal baten bagunde bezala, egia da. Rouko, bestea, horrengoa, fundamentalismoak, efektibamente era guztietakoak.
Baina, bueno, aldi berean, badaukagu oinarri post-liberal importante bat baita, eta hortik, ez dakit, momentuan daude, Euskal Herrian bizi ez dugun bezalako kontestu historikoa bizi dugun momentu honetan, gauzak beste modu batera, espiritualtasuna beste modu batera bizitzen.